Zergatik kontatzen dituzue plazerrai buruzko ipuinak? Bueno, hasi ginen kontatzen, zeren adolescententzako ez dago gauza handirik. Eta ipuinak kontatu behar baldin bagenitun, pentsatu genuen, adolescentei gustatzeko eta horrela zer kontatu dezakegu. Plazerrezko ipuinak, ez? Zen daude horko momentuan, eta grazia asko egiten die, eta horregatik hasi ginen pixkatola ipuinak kontatzen. Baina helduak ere eskertzen dute ipuinak. Helduak baita ere, bai. Baina, bueno, demanda gehiago dagoela, zeren beraientzat ez dago antzerkiko kausak egiteko, ez dago kausa handirik, zeren egia esan dauden edade hola pixkat, ez, jendea ez da animatzen beraientzat kausak egitea. Orduan, pentsatu genuen, ipuin hauekin, gustatuko litzea. Gustukoa izango zutela. Eta, hola, ez dakit, ze leku dituzue gustoko ipuinak kontatzeko? Leku, egia esan... Hauxe bertan. Gela bat baldin bada eta jendeak ondo ikusten baldin badu eta horrela, jazta. Eta zein da gehien reakzionatzen duen publikoa? Ipuin hauekin? Hauekin edo beste batzuekin? Reakzio positiboena, feedback handiena dagoen publikoa? Positiboena? Eske denetari daude, zeren umeentzat ere kontatzen dugu eta umeak ere gustatzen zaie edo ez zaie gustatzen. Osea, zen da, hola, baina normalean asko gustatzen zaie eta datozte, muixu bat ematia, etxefoeri ere asko gustatzen zaie eta atortzen dira bapak, eukatzia, ez? Edo datozte asko gustatzen zaie. Eta hori nintzako superita da, ez? Eta horrek indarrak ematen zu, venga, jarraitzeko, ez? Zeren ja helduek, igual, ez da inbeste. Muxurik ez dute ematen, ez? Zeren umeak ez dute txaloak ematen. Orduan behaientzat, zuri esatia, ez? Esatia direktoz, ez? Ze polita, ez? Eta guk helduak jarrera korrektoz. Txaloak ematen dugu, eta ez dakizu, gustatzen zaio, ara ez zaio gustatu, ez dakizu. Zeren, claro, igual ez... Barean bai, baina egon daiteke jendeari ez gustatzea eta normala da. Bueno, gaurkoi gustatu zaie. Listo, ez?